Laia Garmendia, Helen Elio eta Maren Agirre urreta, txalo beroa. Luke García, Lazkao, Josu Campero, Lazkao, Daniel Maiztegi, Pizat. Hauze potuna. Iparragirreko Itzaltara, Iparragirre Garretxe. Bigarren, Ungaro Eskolakoa, Legorretara Aitor Zigonetik. Hirugarren, Ungaro Eskolako hobere, Legorretara, Luka Neto, txalo beroa. Aior Alberdi, Aite Iparragirre Eskolakoa. Azpentiako Ikasperri Eskolakoa hitzen turtza eta Itzaltara, Ane Garmendia. Hirugarren, txalo beroa. Xumeren eskutik saria, Xuban Perezentzat. Garaile, Anton Zabal eta bigarren, Zagamarra, hirugarren segurako Eki Etxeberria. Eskutik Azpeitia da Maite Arregi, garaile, bigarren, Tomas Arraidina, Mendizabal, hirugarren. Bitor Zorriozo da Atondarra. Omar Lamela Barro, bigarren Izatarra. Antar Garmendia, hirugarren Atondarra. Aner Arrundo, txalo beroa, zori dondi. Cuenta Babi, hemen dauna Ibarra, arrasatea da, bigarren! Eta hirugarren posturako lehia, eutxiko dio, Imanol Larrañaga, kutsiko dio hirugarren postuari, Larrañaga! Laugarren Vázquez! 2022 bezala, Vázquez laugarren izango da, Bermero,
Armendi. Ataudala zeigaren. Sancho lehian zazpigaren posturako. Iker Fernandez egin bideak baten azkenean. Eta bederatzean, bete lamarean. Eta bautako lehiugaren abilarra. Arrakati urrutik. Bueno, berbatzen zuela, horrentxe, hogeita amazazpigaren minutua bidean gara. Bautako zuen marka maria urrutik. Hogeita amazazpi minutu eta hogeita segundo. Zurrego Diana Bertinas. Ikusten? Berriz, hogeita zerko dituzio bera. Zer gertatu ezala bintzat. Eta zuen barrumezkoa, zer gertatu ezala dugu. Rapen iseneko atzokan. Bigaren postua zegoen horrek argi, baina lehenengoa bai. Argumentzoen lasterketa onzen abieratzen dugu biziketan zen Diana Bertinas horrentxe garaile. Diana Bertinas. Eta hogeita eguan garaile. Iaz zazpigarren. 2022an hirugarren itzatzen. 2019an 15garren. Zazpizarronen. Bigarren garaipena du. Eta hirugarren aldiz zapatu gaudu. Iaz aurdu ere krosean. Ere amorba! Erdomatikaren, hogeita emeretzi minutu pasa. Hirugarren! Aiztegiarra, 11 minutu eta 45 segundo, 12 eta 21 Mikel Garmendi Iparragirre, 12 eta 28 Unas Música Iparragirre, txalo bero bat, podiona. Botin, 17 parteide genen duen, eta podio gara, 3 hobek iritzik dira, Odei Fernandez, Mikel Garmendi eta Unas Música, zorionak. Maren Echeverria ofizialak 14 minutu eta 35 segundoko lana burutu du, eta honeka goelburu izan darrak 15 minutu eta 19 segundo. Garaile 39 minutu eta 4 segundoko lana burutu eta gero minutik etorri zaigo Ismael Sitxe. Hementxe dute Ismael Sitxe. Zotikaren nahi bada, arrazotekoa, lehen ere ezaguna duguna Iazaboko Erritrosean. Eta hirugarren, Imanol Larrañaga, Azkoian. Izan txintxinentzat gazta osoa. Otorduko saskia, txampain botila, Lumagorri produktuak, Eroski produktuak, eta noski. Txapela. Diana Bertinasek hartu du, gazta osoa, otorduko saskia, txampain botila, Lumagorri produktuak, Eroski produktuak, eta soinean eraman duen txapela. Iritzarren eskutik. Hartu ditu zari. Bigarren, Nerea Mojica.
Altzokoa, 29 minutu, 16 segundo, Gazta osoa eta Otorduko saskia. Hirugarren. Fernanda Fleischmann, bigarren postuan ibili da, aurre hartu dio gero. Azkeneko itzulian ere apuruan. Fernanda Fleischmann, Gazta osoa eta Otorduko saskia. Irizarren eskudi gauze duzue, 54. ekitaldeko emakumezkoen duen podiuma. Josu Apraiz, Etxezarraga, lehen da biziko veteranoa. Raúl Gómez Margallo Lasarte horiakoa da. Bigarren postuan Herrigorako saskia eta Ababotella. Eta hirugarren Juanjo Ibarzabal Zumarragakoa. Emakumezko veteranak lehen da biziko hirurak. Lehen badeigarrentzat Herrigorako saskia eta Lumagoki produktua. Herrigorako saskia eta Ababotella. Eta hirugarrenak, Sofia Escobarrek, Herrigorako saskia. 35 minutu eta 42 segundo, Xavier Sánchezek. Odei Zenitagoiek, 35 minutu, 30 segundo. Jon Urteaga, 35 minutu eta 40 segundo. Erika Rendua, lehen da biziko hiru postuetan. Saskia eta Eroski produktuak amaien zauzti, Otorduko saskia eta Kaltzerdi Bonoa Aione Monarrizen zat, eta Otorduko saskia Ainoa Martinezek. Lau lagunen ezurri datoz sari hauen. Zorionak, hiru lehen emakumezko heldua, 44. Herri Grosunek. Herriko bi pedaletua. Hauskaban noiztik horrika, Hauskaban mitzarte. Amaien zazpi dako jandu de zorionak.